Eskerrik asko, Joseba. Suaren pelean berehala ikusiko dugu arrasaten ere sua zelan pizten den. Arrasateko irudiak zuzenean, eta esan dugu Gasteizen segiro izan duten jaso nahi izan dugu, eta Tolosan nola piztu duten sua ere jaso nahi izan dugu, eta Joseba Olagarai agurtuta, oinatz ere agurtuko dugu, eta eskerrak emon guztiegi, ederra izan dalako, arrasateko irudiekin geratuko gara, baina ederra izan da, kiku bat egitea, bai leku batera eta bestera, Tolosako irudiak ikusten ari gara. Oinatz, mila esker. Tolosatik ikusi dizue plaza batetik, bestera, arrasaten gaude, gaueko 10:20 minutu, Txomin eta berehala hasiko zaigu hemen sua ere berotzen. Eta ze politak ikusten diren plazak goitik, ondo argiztatuta, jende pila bat horre plazaren bueltan, eta kasu honetan plazaren bueltan, plaza hori beteko dituzten pertsona horien zain guztiak ere, esan behar da baina, lehen ere esan dugu, arrasaten festagiroan, asteburuan eman dutela, asteburuan batzuek motorrak ondo berotu dituztela, gaurko egunaren zain, izan ere, arrasaten San Juan jaiak gaur eguerdi parte horretan hasi dituzte, urtero ohitura duten moduan, txosnagunean txupinazoa botata, urtero herriko eragile ezberdin batek egiten du txupinazoa, baita ere pregoiaren irakurketa ere, aurten ernai izan da hori egin duena. Gero gazte pila bat, 200 bat gazte bat dira Uharkape frontoian bertan bazkaltzeko eta indarrak hartzeko. Izan ere, hor irudietan ikusten duzuen plaza horretan erdi-erdian dagoen makala, 19 metroko makala, ez da horrela nahi izan delako jarri hor, baizik eta arrosa kolorekin ikusten dituzuen gazte horiek izan direlako hartu makala, eta fronteitik herriko plazaraino ekarri dutenak. Hori ere ohitur izaten da, urte batekuek izaten die beti. Hori da, aurten 18 urte beteko dituztenak, edo bete dituztenak, hau da 2007an jaiotakoak horiek izaten dira, ekarri askoren artean ekartzen dute, baina gero 75 bat lagun dira, batzuk tiraka, beste batzuk norabidea mantenduz, hori igotzeko ardura dutenak, beti ere, aginduak jarraituz, eta udaleko langileen laguntzarekin. Eta esan dugu, urtero kamiseta kolore ezberdin bat erabiltzen dutela, iaz zuria izan zen, aurten arrosa koloreko kamiseta erabili dute. Gabonesan, goienarekin bat egiten duten ikusentzule guztiei bebai, batzuk plazan daudelako, herria ere beteta dagoelako Txomin, baina jende asko, telebizatik jarraitzen egongo da, arrasaten plaza honetan gertatzen den guztia, eta guretzat plazer bat esan dugu, elkarlanean aritzea. Horixe da, plazer bat, ikusten dugu baita ere, balkoian jente mordoa dagoela, asko, herriko agintariak eta dira, baina beste asko, zozketa bidez, hala egokitu zaien herritarrak, eta hor ikusten ditugu danak ere zain, ia noiz hasten den errementari dantza, eta ia noiz hasten den errementari dantza horren bueltako ekitaldi hori. Aurreko urtean aipatu zenuen olimpiadako ospatu ziela, lehenengo aldiz, eta asteburuan horregaitek esan duzu gaztiek badabiltzela motorrak berotzen. Ikaragarria da zenbat gaztek parte hartu duten, atentzio eman didalako, zenbat gazte egondan kalien, ze garrantzitsua dan, beti esaten dugu, baina ze garrantzitsua dan jende gazteak ere ikustea, jaiak direla, herriko parte direla, eta eurenak ere badirela festak. Hori da, bai izan dira asteburuan hori, 56 kuadria, 900 pertsona guztira, horiek asteburuan motorra berotu dutena, baina esan dugun moduan, eta berehala ikusiko dugun moduan, hortxe gazteak, lehen esan dugu ezta, nola eraman duten makala herriko plazaraino, aurten, larrosaz jantzita, 2007an jaiotako gazteak, hortxe ikusten dituzue, arrasatearrak, esan behar da, beste urte batzuetan, egun dela sustoren bat edo beste, makala igotzeko orduan, aurten ez, aurten dena egoki joan da, aginduak ondo jarraitu dituzte, hortxe, 75 bat lagun guztira tira eta norabidea mantentzen, 6ak 5 gutxi inguruan, heldu dira plazara, eta 6:30etarako, eta hortxe ikusten ari garen lan hori guztia eginda, hortxe, igo dute makala, eta berehala ikusiko dugu
zer gertatu den Makala igo bezain pronto. Ba, irudiak ikusgarriak dira, urtero berdin esaten dugu, baina irudiak ikusgarriak dira, 18 urte bete dituzten gazteak Makalaren altxatze hori egiten, gaurko arratsaldeko irudiak ikusten ari gara, esan dugu, sekulako eguraldiarekin festan eta pozik gazteak eta merezitako jaien aurrean. Eta hortxe da momentua, hortxe da, Makala tente jarri duten momentua, eta inguruan zain zeuden horien guztiak, gerturatu direna, eta esan behar dugu, hortan, fin ibili direla, Larraitz Zeberio gure lankidak dituen, alboan dituen bilagunak. Larraitz Zeberio, Gabon, norekin zaude? Bai, Gabon berriro ere, tira, hemen ditut Malen eta Amaiur, hortxe ikusi dituzue irudiak ikusgarriak benetan, Makala nola igo duten aurten gazteek. Tira, dida batean izan da aurtengoa, eta aginduak ematen edo pixkat antolatzen, Malen eta Amaiur, aurtengoa benetan ona, Oso ona, bai. Zenbat etorri zarete, pila? Pilo bat, herri bazkarixan egondakoak eta beste asko. Bueno, hemen tradizioa da Makala igotzea, gainera txiki-txikiak ere ez dituzu aukeratzen, ondo ikusi dadin, leku guztietatik ebilizarete aginduak ematen. Konta iguze pixka bat kanpokoa dienentzako batez ere, nola antolatzen zarete alako hainbeste metroko Makala bere lekuan sartzeko? Bueno, antolatzen gare lau soka ezberdinetan, batzuk bi soka tiratu itxen dituztenak eta dauki izen ezberdinak, Arrasateko kalien izenak eukiko daukienak, eta gero beste bi batzen egoten dienak, eta gugoiaz esaten pausuak aurrera o pausuak atzera, eta eurak kasu itxen duzkoe. Bai, gugoiaz esaten izan ere mikrofonarekin gaur, Malen eta Amaiur, ez da? Bai, ibilgare dinamizatzen Makalan igoera eta dana ondo fanda. Berriro errepikatzeko moduan zaudete? Bueno, apur bat urduri jarri nazi, baina ondo, bai. Bueno, ardura handiak dira izan ere. Tira, aipatu dugu ere, gazte olimpiadak, 9 gazte, bada zerbait. Bai. Gente mordo bat apuntau ginen olimpiadetan eta bai, oso ondo egon ziren bai. Zer zuek ibili zineten zuek, parte hartu zenuten? Nik nauen parte hartu, baina ikusi nauen kanpotik eta oso ondo. Kuadrilla parte hartu zuen? Besta, baina oso ondo, bai. Urren urterako 900 da pixka gehiago izango. Bai, gu atope. Bai. Oso ondo, eta nola datoz jaiak? Jaiak potente datoz, ja bi egun goiez jaixetan, baina beste bi, gaurkoakin 3 falta jaku eta oso potente bai. Zein da plana gau? Juergan urtetia, eta ondo pasetia, topera. Oso ondo, eta ikuskizunen bat edola begizkota badukazue, bereziki? Ez, ikuskizunak etorri ziren aurrek egunien, eta gero txosnetan badaz beste batzuk, baina gaur erromerixia ingoz. Tira, ikusten dituzue, hemen kamiseta larrosarekin, gaur hori tokatzen dalako, zapi ere bai, zapi morea arrosaten, eta tira, ondo pasan eskak eta eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, agor. Zein bide etxonin. Bai. Zein bide erroberiak planak eta gaztetasun horrepe, bai, Eta ikustea baita ere, base ondo mandituzten aginduak, batek estarre ere utzi duelako. Ez dakigu gaur arratsaldean edo aurreko egunetan izan den hori, baina hortxe izan ditugu Amaiur eta Malen, gaur Makala hortente gotean, erantzukizun handia izan duten bi pertsona. Euren burua ikusten dute hauek ere, plazan, pantalla jarrita daukagulako, txosnagunean ere, pantailak jarrita daude, eta Euskal Telebista goienako seinale ikusten ari dira herritarrak bestak beste, plazan sartzen ez direnak ere, badautelako txosnagunean egiten dute dantza, eta hemen errementari dantza ikusiko dugu, baina herrian zier jende asko dabilbe, bai. Hori da, esan behar da, Arrasateko plaza mugatua dela ikusten duzuen moduan, dagoeneko, horresiaren bueltan ere, hilara bat, 2 edo 3 ere badaudela, denak ez dira kabitzen bertan, hortxe daukate aukera, txosnagunean, ikusteko momentu honetan, pantaietara begira ikusten ditugu, pantaietan ikusten dute euren burua agurtzen dute, laizter begira da guztiak, aurrera begira egongo dira. Hamarkadak ja dagoeneko kontatu zenigun txukun gainera eta barriro ere, eskatuko dizugu txomina purtsuet errementari dantzaren historia zein den esateko. Propio sortutako eta errementariekin lotuta eta herriaren tradizioarekin eta historioekin lotutako dantza bat hortxe ikusten ari gara, gaurko irudiak dira bai. Bai, gaur iluntzekoak, udako iluntzekoak, izan ere gauetoko 9etan, hasi dira errementari dantza egiten duten 100 dantzariak, Arrostaitz eta Lore gazteak
dantza taldetako... Bi dantza talde daude. Bi dantza talde daude, eta talde bakoitzetik, 25 bikote dira, kulturalatik irten da, bederatzetan kulturalatik irten da, herrian zehar ibiltzen direnak dantza hau egiten, eta gero, ikusiko ditugunak, Laester herriko plazara heltzen. Esan duzu, hamarkadak dituela, bai, esan behar da, 1993an egin zutela lehenengo aldiz, eta Jose Ramon Vitoria Arrasatarrak sortutako ikuskizuna dela nolabaitere hau, izan ere musika berea da. Eta zergatik, 1993an, zergatik animatu zen Jose Ramon Vitoria hau asmatzera edo hau martxan jartzera, ikusten zutelako salbearen eta gero etorriko den danborradaren artean, jende gutxi biltzen zela kalean, jende afaltzen eta egoten zela, bakoitza bere airera eta ez zela irrian mugimendurik ikusten, eta horretarako hauxe martxan jarri zuen. Berehala ikusiko dugu, nola iristen diren plazara, bortxe arratsaleko iluntzeko irudiak izan dira, dantzariak dabiltze kalean gora eta berehala ikusiko dugu, plaza nola betetzen duten, bitartean zer dio jendeak inguruan Larraitz. Tira, urduri daude, denboratxo bat ere bai hemen Zai plazan, June, Uxu eta Naia ditut hemen, eta esate baterako zuek zerrutan etorri zarete. Zazpiterdik aldea hortikan. Zazpiterdik aldea, aterakontuak zenbat denbora hemen lehenengo lerroan egoteko leku hartzen. Zer gertatuko da orain hemen? Entxe ikusi biga, errebentari dantza, eta nadugu, ondo ikusi, goazelako hemen denbora asko, txoitzen. Zagunak dituzue dantzan? Hako lehen guztua, baina bai, badauz batzuk. Gustatzen zaizu ekitaldia? Asko. Jokatuko nuke zuek dantza hauek ezagutzen dituzuela eta prestaretela adina bete bezain pronto parte hartzeko. Bai. Egia? Eta noiz tokatzen da? Noiz da hemen baimena dantza egiteko, errementari dantza? Ez dakigu 16 urte ere 18. Eta zenbat dituzu? 12. Ui, txalo eta tokatuko dora indik. Dantzak ondo ikasteko denbora dakazu? Bai. Zuk ere jendea daukazu hemen dantzan gaur plazan? Bai, baukot, dantzako irakasleak eta lehen guztina. Tira, zu ere zazpietatik hemen? Zu ere zazpietatik hemen? Bai. Gusten duzu beraz, merezi dute duten lekua, hemen txegon dira inbat ordu, eta tira, primeran ikusiko dute hemen gertatuko dan guztia, lekua ere zabaldu dute, izan ere hango aldetik sartuko da segizio guztia, dantzariak aurretik, eta tira, gu ere desiatzen gaude, ikusi ditugu usuak beste herri batzuetan, guk ere nahi dugu Arrasatekoa piztuta ikustea. Berehala ikusiko dugu Larraitz, txintxo, lehenengo hilaran oso ondo leku hartuta, eta hauek ere urturn ez daude, Txomi? Hauek dira, Arrasateko erraldurietak ilikien konpartxakoak, 40. urte horrena ari dira ospatzen, egun hauetan izango da, izan ere, martxan jarri zuten erraldurietak ilikien konpartxa, 1995 San Juan jaietarako. Dotoreak dira, izan ere, ez dira edozein, esan behar delako, sortu zutenean, erabaki zutela, ordura arte herrian zeuden bi erraldoiak, baserritar bat, gizonezkoa eta emakumezkoa, nolabait ere, herriko sustarrak zituen lau pertsonaitan, nolabait ere, batzea, ezta? Esan behar da, horretarako Iruñara joan zirela, Iruñan egindako erraldoiak direla ikusten ari garen hauek guztiak, eta esan behar da baitere, modu berezian ospatu dutela hauek ere asteburuan euren 40. urte hurrena, izan ere erraldoien topaketa egin dute Arrasaten, atzo Euskal Herriko hainbat txokotako konpartxak egon ziren bertan, beste idazki Bermioko erraldoiak. Ze lan egiten duten, bonelako taldetan ari diren lagunak, ze ezinbesteko lan egiten duten, gero hau guztiok gozatzen dugulako. Hemen sekulako lana dago, urte osoan zehar zaindu behar dira, dantza egin behar da, eta ikusten ari gara, gero honek ez dauka preziorik nola jazten duten, eta azkenien, gure zatitxu bet eta gure historia eta ze modu ederrien kontatzen diguten guztia. Plaza sartzen dabiltz. Laizter dira. Bai, esaten egon gara, plaza inguratzen duten etxe dotore horiek ere, udaletxe ederra daukazu, Arrasaten eta plazako etxiek bez dotoreak diren, eta ikusten ari gara ja, badatozela, erraldoiak buru, segizioa dantzariak, esan diguzu, 50 dantzari dantzatalde bakoitzetik, 100 dantzari izango dira. Ikusiko ditugunak, eta dantzatalde horietako batek ere urte hurren berezia du aurten, eta Laizter ere hitz egin
entzungo dugu bertako kideekin eta baita beste dantza taldekoekin ere. Izan ere, hemen guzti ematen diegu hitza hortxe ikusten ditugu, badatoz erraldoiak eta batoz euren atzean dantzariak, errementari dantzak dituen, lau pauso horietako lehenengoarekin, izan behar da, Jose Ramon Vitoriak musika sortu zuela, Joninak Izartzelaiak gero entzungo ditugun kopleen hitzak eta dantzak eurak sortzeko, herriko bi dantza taldetara jozutela Vitoriak eta Izartzelaiak Arrostaitz eta dantza taldeetara. Bueno, Elizatik bueltan entzun ditugu kanpaiak bailen, mezabe garrantzitsua izaten da harrera ere txistulariek eta eginda eta jende asko ibili da mezan bebai eta lehen izan dugu aukera, ederra dalako bebai daukazuen Eliza. Badatoz, ze plaza betetzera gure protagonista guztiak eta Larraitz ere badaukagu batekin Larraitz. Bai, hementxe gaude, laizter beteko da plaza hau eta aldamenean ditut Ainoa eta Oian. Ainoa da txikitsu Arrostaitz dantza taldekoa eta Oianek dokumentala egin du izan ere talde honek 35 eta 55 urte betetzen ditu aurten. Ainoa azaldu iguzu, 55, 35, nola da kontua? Bai, hori da, gure dantza taldea dauzka bi talde, txikiena eta nagusiena. Txikinena dela txikitsu betetze ditu 55 urte eta nausixena 35. Txikitsua sortu zen duten beraz lehenengo. Bai, hori da, lehenengo txikiak hasi zien eta txiki horrek nausi egin zien einean, sortu zain ja bigarren taldea. Zenbat bikote dituzue gaur dantzan, Ainoa? 50. 50 bikote, azkar esaten da, zuzeu dantzaria ez dakit gaurko eguna nola daramazu? Hori da, bai, pena ondixakin, 11 urtez jarraian indo dantza eta gaur egisa esan, naben ustein beste kostako jatenik hor bestaldean egotia eta kriston penakin. Baina, datorren urtean berra hartuko berriro, Datorren urtean berriz Ainoak zine egin du. Tira Oian, eta zuzaude hemen izan ere, zuk egin duzu dokumentala dantza talde honen inguruan, eta horre hainbat gauza azaleratu dituzue, lan sakona izan da, saria ere jaso duzue gainea, lan horrengatik zenbat lan egiten du jendeak musutruk eta herrigintzatik, ez da? Bai, Larraitz, eta pixkat dokumentalaren helburua hori izan da hain zuzen herrigintzatik, ez? Gure Euskaldunon nortasun eta identitate hori bultzatu, mantendu eta sustatzeko zenbat lan itxendan esparru desberdinetatik, tartian Euskaldantzen esparrutik bebai, eta herrixama sorte du nagare bidantza talde ditugulako, eta txikitsu Arrostaitzen 55 urteko ibilbidea jaso eta laburbildu nahi izan dugu dokumental formatuan, hasiera baten gradu amaierako lan moduan, baina gero forma ondixaua hartu dau, eta gaur azkenengo tomatxuak eta grabaketak itxen gabitz, nola ez, hain garrantzitsua dan errementari dantza honetan. Oso ondo ikusten duzue, dokumentala prest ez da gorduan oraindik? Oraindik ez, udazkenerako. Nik iruditxu batzuk ikusi jutut. Bai, bagabitu eta mai. Zeozer badago. Tira hortxe, dantzariak honezkero hemen ditugu lekua ere egin beharko diegu, eskerrik asko biei eta gozatu gaua. Eskerrik asko. Hortxe ikusten ditugu nolari diren sartzen dantzariak plazan, Arrasateko herriko plazan, esan dugu Vitoriak, herriko dantza taldeek eta Joninak Izartzelaiak sortutako errementari dantza honek lau pauso dituela eta orain ikusten ari zaretena aurreko paseoa da. Vitoriak bere momentuan osatu zuen, eskuetan zeukaten makila horiek egurrezoak izan beharrean, altzaizkoak izateak, kontuan izan da, errementariek urdina lantzen zutela. Dantzarako baina pixkat zail ikusi zuten hori herriko dantza taldetako kidek, eta horren partez, egurra erabiltzen dute, makila erabiltzen dute, hori ere ezinbestekoa, errementariek erabiltzen duten sua. Izteko. Ekinu hori ez da, ofizioari eta errementarien ofizioari, eta kontatzen zen digun bebai, azken errementari helzenetik ere, pasatu dira urte batzuk, izan balako ofizioa bertan egindana, erantzuriaren kondairarekin ere lotuta. Aduelako lotura, eta horiek argituko ditugu, izan ere, zuk aipatu duzu, errementarien ofizio, legaz, Miranda Lara, joan zen Jose Ramon Vitoria, nola baitere, soin hauek, ez? Errementarien ofizioko soin hauek jasotzera, Arrasatek tradizio handia duelako, burdinaren lanketa horretan, eta aipatu duzu Arrasateko azken errementari izan zena, duela 21 urte zen, Bixente Barandiaran mentu zen bera, jaiotzez Eskoriatzarra, baina gero
Arrasatera etorri zen bizi izatera, Marko Etxebarri baserrian bukatuta zuen bere zutegitik aritu zen mailuarekin burdin goriari forma ematen ez ziren izan, gutxi bertatik pasatu ziren arrasatearrak, eta esan behar da, hil zenean, haren piezak, Arrasateko udalari eman zizkiora, 600 pieza baino gehiago. Omenaldi hori, ez da? Nondik gatozen eta noragoazen jakiteko. Zalantza hori protagonistetako bat herriko alkate Andrea izango da, Larraitzekin. Bai, Maider Morras dute aldamenean, Gabon Maider. Gabon. Sartzen ari dira eta emozionatzen ari gara. Bai, beti da oso unkigarrisa. Uliak puntan. Tira, dantza egiteko azarazu, arduratxo hori badaukazu, badire urte batzuk, ez dakit, emoziotik bizi duzu, urduritasunetik, nondik bizi duzu? Gauza bisak. Emozioa hundisa da, ohorea bada, baina dauko urduritasun punto bat, bai, naturala da moruen, ni behintzat urduri jartzen naz, bai. Amaitutakoan eta baina espartinak botatakoan zutara, lasai. Ordutik aurrera lasai xau, bai. Gaur ikusten dut hemen zapia duzula lepoan, zapi berezia, keinu bat zalantzari gabe egin nahi diozuna, Palestinar herriari ulertzen dut. Bai, azkenien keinu eta ekintza guztiak gutxi diez. Gutxi die Palestinar herriaren dako solidaritatea saltzeko, ez? Bertan gertatzen ari dana badakigu danok oso gogorra dela. Nik ikustu dut batzuk ikusi dugun gogorrenetarikoa gure aurpegi aurrian, eta, kinu bat besterik ez da, baina uste dut importantia dela, bai. Oso ondo, Maider, zein da orain zure egitekoa, urten eta dantzanin? Bai, urten dantzain, herriari dantzain, eta espartilak zutara bota. Oso ondo, eta nola datoz jaiak edo nola gustatuko litzaioke alkateari izatea aurtengo jaiak, 2025ko San Juan jaiak? Ondo, begira, ja badaroia gu egun batzuk, zatik aurten luziak die, eta oso ondo doiaz, gauzia da seguruak izatea, erasoreik ez egotia, eta zorionez gure herrisa horretan oso eredugarrisa da. Eta holan jarraitu deigu. Oso ondo, hola izan da dira, Maider, uste dute, tira, laizter zure txanda dela eta lagaingo zaitugu. Eskerrik asko, mila esker. Ikusten duzu, alkatearen prest, dantzak egiteko, hemen poliki betetzen ari da plaza hau, orain musika banda da sartzen, erraldoiak honezkero hartu dute lekua, txalaparta ere prest dago, nik uste hemendik aurrera, hitz gutxi. Arrasateko alkatea Maider Morras esaten dabil, erasogabeko jaiak noski bultzatzen direla, herri guztia bai izapen horiekin eta horrek ere ematen dio ikusgarritasuna zer egiten gabiltzen, ez da, Txomin? Bai, beharrezko lana, urtero egiten jarraitu beharko duguna, beharrek egon ez da din. Geratzen da horrendik ere. Batxarrak erre esaten dugu, suaren bueltan, gaur, gure ikusentzulea gonbiatuko ditugu gainera, ez? Badakizu hau papeltxu baten jarri behar da, eta txarrak erre nahi ditugula erregin behar dira, honez inguratu nahi dugulako eta zalantzabarik, gaur bertako albizteak bai, ez da? Munduari begiratu behar diogu, txarra berda esaten dugun bakoitzean, nola dagoen mundua eta esandakoa, bestak beste Palestinar herriari keinu hori bai alkateak, badatoz musikariak banda ere leku hartzen eta dantzariak esan dugu jotasu lanien arratsaldeko 9:00 jotasu lanien. Eta ikusten da, nola izardi ja dagoeneko nabari zaien, baina baita irribarra ere, euren ahoetan pentsatzen dut, auguste bukatzen denean, ikusten dutenean, beti bezala lan ederra egin dutela irribarre hori handiagoa izango dela. Dantza, errementari dantza esan dugu, 4 zati dituen dantza dela, orain ikusten ari garena, aurreko paseo litzateke, gero etorriko da Maider Morrasek egingo duen alkateren agurra, eta gero datoz ingurutxoa eta polkan nolabait ere errementari dantza bera osatzen dutenak, eta hemen ere bukaeran ez da faltako San Juan 8koa ilaski. Koplekin batera, esaten duguna, eta azkenien, esaten gabiltz dantzariak, musikariak, parte hartzen duten guztiak, herri oso baten lana dago hemen atzien, zederrak dira, nonela ikusten dugunean, ikusten dugulako zema jende biltzen dan, baina zederra den guztiak helburu horrekin lan egitea bai. Hori da, guztiak, ikuskizun ederrau, dagoeneko 30 urtetik gora dituen ikuskizun ederrau aurrera eroateko indar edo gogo horrekin ez da ikusten ditugu, eta ikurgarria da baita ere nola inguruan, eta lehen Larraitzek berak hitz egin du gaztetxo batzuekin ez da, jendea parte hartzeko gogoarekin ere egon badagoen.
Izan ere, hortxe ikusten dituzue dantzariak eta dantzariak esaterako, eta hau ez dut uste Arrasateko kontua denik bakarrik, dantzarien artean, mutiak falta izaten dira, hortxe ikusten ditugu, kotegienak biztuak direla, baina bai beste batzuk ez, eta akaso, irudia hauek ikusita, eta ikusita ze berezia denez, horrelako ikuskizun baten parte izatea, jentea animatuko da, mutiak ere animatuko dira dantza taldeetan izena ematera. Bai, deialdi herri guztietan azken aldian gertatzen da, gero boladaka doa bai, gero etortzen di igual gaztetxu batzuk kuadrillan eta ikusten dute ze ondo pasatzen den dantza talde bateko kide izandakoak gara, eta badakigu ze lotura egiten den eta ze ondo pasatzen den dantza taldien, eta orduen, gonbidapen hori egin ezta, hurbiltzeko eta ikusteko segitu dagoen bertan, eta hortxe dantzariak ze berezia izan behar den plaza begira ukitzea. Bai, plaza okupatzea, esateran nindoan, baina dantzaria izan da, plazan egon eta dantza egitea bertan, ezta? Ze sentsazio ederra. Ez dakit nola aukeratzen diren, dantzariak, esposatzen dut, dantza taldeak erabakiko duela. Bai, eta esan behar da gainera, batzuk bai direla, eta gaur egun oraindik ere, aktibo dauden kideak, baina ikusten ditugu, beste batzuk, badutela euren adina, baina ez dutela galdu nahi izaten, errementari dantza bera, eta hor nik uste dut, herriaren babesa jasotze horrek makalaldietan ere emango duela indarra aurrera jarraitzeko. Irudia, ederra da, goitik ikusten gabiltze plaza nola betetzen ari den, baina haurek ere ze dotore dauden, ze ondo rastuta, ze ondo jantzita, ze ondo zainduta dagoen hau dana. Eta gainera lehen, lankide batekin komentatzen egon naiz, ezta? Akaso azken urteetan ohituta gaudela, emakume dantzarien arbak koloretsuak eta izaten, hemen gizonek ez dute inungo inbidiarik, hortxe ikusten ditugu, euren txaleko koloretsuekin baita ere, distiratxoekin baita ere, izan ere tradizioak ondo daude, baina tradizioetan ukitu berriak sartzea ere ondo etortzen da. Sua biheztuko dute berehala, Erensuge ere ikusi beharko dugu, Erensuge ere, esango dugu, bigarrena dala. Sortu zen lehenengo Erensugea, urteak pasatu dira, erdi apurtu zen, edo? Erdi apurtu zen, bai, Aritz Solupe izan zen, lehenengo Erensugea egin zuena Eskola Politeknikoan ingenieritza ikasketak burutzen ari zela. 15 egunen bueltan garatu zuen, maketa eta guzti, lehenengo ark 6 metro luze zituen, eta luzea izateaz gain, pixu ere zuen Debako arte eskolan egin zuten, urten poderiaz ondatzen joan zen, eta horren ordezua. Erensuge horren semean alaba, hortxe gaurre plazan ikusiko duguna, txikixeagoa, akaso itxuraldik ere modernoagoa, baina helburu bera duena, hor ikusten dugun egurre sorta horri sua emango diona. Gero kondaira zale garenok, kondaire beti dutelako kondairatik, noski, baina, izango dute bai, zeozer, gure arbasoek asmatutako zeozer gaurgana iritsi dana bai, eta badauka Erensugeak dragoi horrek Arrasaterekin, Mondragonekin, zer ikusia. Hori da, Mondragon hitza hor dago, Arrasateko armarri ere hor dago, bere dragoiarekin izan ere, Arrasaten dagoen Murugain mendiko leize batean Erensuge bat bizi omen zen bere garaian, gizakak eta berak harrapatu eta jaten ez zituen ez, bainara osoa, nola baitere izututa zeukan. Arrasatarrek tratu bat egin zuten bere momentuan Erensugarekin. Urtean neskatxa bat emateren truke, bakean utziko zituela. Erensugea Santa Barbara izeneko eguneraino jeisten zen, eta han bertan jaten omen zuen urte horretan, zegokion neskatxa hori. Baina Arrasatarrek beldurtuta jarraitzen zuten, ilargizarreko gauetan, Erensugea mendiz mendibiltzen zelako, soinu beldurgarriak atereaz. Hementxe lehenengo zatia, gero jarraituko. Bortxe, 14 minutu 11etarako, Arrasateko plazan zuzenean gertatzen ari dena.
dantzariak ikusten ari gara, eteren sugea ere plazan sartuta, makala ere gazteek nola igotzen zuten ikusi dugu, erraldoiak eta kilikiak 40. urte urrenez, hemen ja guztio gaude. Guztio gaude. Hau astera doa, eta berehala ikusiko dugu, eren suge hori bere lana egiten nola hasten den, eta nola jartzen den martxan beste guztia, ezta? Inguruko guztia, aurretik baina beste momentu unkigarri bat edo berezi bat ikusi behar dugu, izan ere horre ikusten ditugu, ezta? Pantailetan hor eskina batean, erraldoien inguru horretan, txalapartariak, Jakun elkarteko txalapartariak ere nola prest dauden, laster joko dutelako txalaparta. Bueno, eren zu hori armarrian ere herrian badaukazuena, eta ez dakiten zuten da, mendian edo ja lo dagoen edo ja desagertu da guztiz. Desagertu da guztiz hor fini bilizilako arrasatearrak, trampa egin ziotelako, hori geroxago kontatuko dugu, izan ere uste dut laster astekoak direla, Jakun txalaparta taldeko kideak, hemen gainera, esan behar da, urtero nolabait aldatu egiten direla. Adi guztiok berehala ikusiko dugulako segertatzen ari den, Larraitz plazatik zuzenean... Bai, hementxako de plazan gaude, aurkeztu nahi dizuet Odei. Eta aurkeztu nahi dizuet bai Santxa. Ze Odeik dantzatzen du Santxa, besteak beste, erraldoien konpartsako, ezta? Bai. Bueno, gogotxu, ja buelta batzuk eman dituzu, ezta? 9etan abiatu zarete? Hori da, 9etan hasi gara, 10 plazako polka eta historia gana egoten da, orden bagabitz, ordu terditxo bat bueltaka bagabitz. Haze moduz? Ba ondo, bero apurtxo batekin da izerdi batzuk bota itxugu, baina gustora. Bero apurtxo bat eta izerdi batzuk botata, Odei, ikusten ditut hemen 4 erraldoi, eta hemen kuadrilla hundia, zenbat atera zarete 4 erraldoi dantzatzeko? Ba, gaur, 12, bat etorri gara gaur, 12 bat. Hortxe ibiltzen zarete horrela behar da? Ondo pasetako domentu, disfrutetako erraldoi barruan be, 12 bat, 12 bat, gustora, ondo dau. Ze txandaka egiten duzuen? Bai, hori da. Pasakai eta, faten gara banamanan itxen, eta orduen erralde bakotzen 3 pertsona goten baldin badie, azkenien emuten da bere jokua disfrutetako, bai. Bueno, infrastruktura behar dela men, azpiegitura, gainera aurten urte hurrena duzue, ez da? Zenbat urte bete ditu konparsa? 40 urte. 40 urte, azkar esaten da, eta hori ospatzeko gainera, atzo, okerrezpanago, topaketa desente intzen duten. Bai, egisa da, urte hurrena ospatzeko, indala hilebetetxo bat, inginun bazkari bat, konparsan bertan parte hartu dauen jente danakin, atzo bilkuro bat inginun, etorri zila atxabaltakuak, bermeokuak, ondalanekuak, txantreakuak, eta gu 5 konparsa ezberdin egon ginen hemen, goizo zuan bueltaka ibiligitzen, eta gizazna oso egun politxe izan zen. Elkar ezagutu, ondo pasa, besteen gandik ikasi? Bai, esautu baino gehiago, die konpartzak beti inguruen euki ditugunak, edo bentsat relazioakoen aurekin, orduan egun oso politxe izan da. Urte askotan konpartitu duen jende batekin bertan egotea. Izan ere 40 urtean aukera emango du beste konpartsak ezagutzeko, saretzeko eta bar. Hori da. Tira, gaurkoa hemen zarete, une honetan, garrantzitsua, egun garrantzitsua eta une garrantzitsua Arrasaten, gainerakoan egunero urtengo dira erraldoiak jaietan? Egunero urtengo dira erraldoiak jaietan? Ez, San Juanetan 25 goixien ez du urtengo gara, ez gaur errementaringo, 2 goixien urtengo gara eta 26 goixien be urtengo. Tira lana dutela, hemen ere lana dituzte, amaitu beharrak daude gainera, tira, mila esker Odeita, ondo pasa. Eskerrik asko.
Hortxe entzun ditugu txakun txalaparta taldeko kideak aurten Jose Luis Alakain eta Unai Langaran izan dira eta orain Portaloikoak. Klunka eta klunka argi mailukiak inbegirik ez dauka. Bata itxungi data bestea isotu. Eren zubea zua poliki emunik, behin erreginen eta berriz Portaloikoak Jon Iñaki Zarzelaiak idatzitako kopla hauek abesten entzun ditugu eta hortxe ikusten dugu. Sua dakar. Badatorla dragoia eta dragoiaren sua. Sua biztuko dugu eta adi danok errementari dantza ikusiko dugulako suaren bueltan berehala ez mugitu inor hortxe sua pizten. Erantzugeak sua piztuta, 3 minutu gaueko 11:00 eta orain bai dantzariak ere ikusten dugu, atxeden txiki bat hartzen suari begira. Mereziteko atxedena gainera, esan dugu lehen txakun txalaparta taldekoek jo dutela eta esan digute aurten, joan den astean esan duzen kide baten omenez egin dutela txalaparta saio hori Jesus Larrañagaren omenez, beraz, hori esateko konta esan digute guri, eta guk ere, haren omenez hitzago. Suaren garroti, San Juanek badakizue, esku batean sua eta bestean uda. Dakar, esan dugu, udari hasiera eman behar diogu, udako solstizioa gaur, gaurik magikoenetako aurteko gaurik laburrena, berezia, eta guztiok pentsamentuetan suaren inguruan jarrita, zer erreko genuken pentsatzen zer erreko dugun, eta ze honez inguratuko garen. Eta hortxe denak zen, edo zen momentutan, Maider Morras alkate etorriko delako, alkatearen agurra errementari dantza osatzen duten, pauso horietako bat, edo pasarta horietako bat, dantzatzeko gertu ikusiko dugulako laizter. Ze magia berezi daukan suak be bai, Bai. Hortxe ikusten dugu beti berdina, baina beti ez berdin, eta naturaren indar hori, hortxe, alkate Andrea. Aurten 3. aldiz egingo du dantza.
ikusgarria izan behar den be bai, Hori da, eta alkatearentzat. dantza egitea, eta orain Espartinak sutara botatzea, hasiera baten gainera, esan behar da, hau ez zegoela, Jose Arman Vitoriak eta asmatu zuten ikuskizun horren baitan, baina 1993an orduko alkate Xabier Zubizarretak alaxe egin zuen, Espartinak indu zituen, eta sutara bota zituen, eta orduz geroztik bautura bihurtu da dagoeneko. Suaren indar horri, suaren errituak daukan indar hori, zerotik hastearena eta erretzearena, eta badator hasiera berri bat, eta badator uda ateioka, eta badator urtaro berri bat, eta badatorkigu tarte ederrez beteta egongo dan unea zalantza barik. Bortxe, suaren bueltan dantza egiteko unea, eta errementari dantzarekin beteko dugu, musikaz beteko dugu Arrasateko plaza hau. Orain Igurutxo eta polkaren txanda izango da, esan behar da, aurten gainera nolabait ere, errementari dantzaren tekno bertsioa ere egin dutela, DJ Goiko, Generitz Urrutiak eta oraintxe izan hartu zait, gero gogoratuko dut, beste musikari batek, guztiak batera, bihotz musikariak egin dutela tekno bertsioa, orain entzungo duguna baina, Igurutxoa eta polka izango dira, hor txikusten ditugu. Ehun dantzariak gertu euren lanari egiten.
Errementari dantza ikusten ari gara zuzeneko irudiak Arrasateko plazatik, Txomintza ederra eta esan naiz betea gainera, Arrasateko ereseguaren kondaira, errementarien ofizioaren inspirazio hori esan behar da gainera, ikusleak akaso konturatuko zirela, momentu batzuetan motelagoa ere badela dantza hori, izan ere, Jose Ramon Vitoriak kontatu nahi izan zuen, errementarien ofizio horretan, arriskutsua zela eta horre desagertzen hiltzen zela jendea, eta horien omenez ikusten ditugu dantzariak, hauek tristesak utzi dituzte alde batera eta pospozik ikusten ditugu, egin dutelako euren lanaren zati handi bat, ez guztia, laizter egingo dutelako dantza berriz. Udaletxea ere bete-beteta, jendez gainezka ekainaren 23. Urteko gaurik laburna dela esaten ari gara, eta udari ongietorri ematen ari garala, eta badauka esan nahi magiko bat, zenbat txokotan egongo diren une honetan zuaren bueltan dantzan, baina esandakoa Arrasatek baduenelako indar bat, Txomina usteuen herria da esaten egon gara, eta zuentzat ohitut egongo zarete, baina zer den kanpotik etorrit ikusti herri oso batek nola parte hartzen duen, eta ze ikuskizun antolatzen duzuen urtero, eta benetan ederra erentzugearekin esan dugu, hortxe daude erraldoiak, dantzariak ere prest. Musikariak ere esan behar dugu, izan ere ez ditugu zerrendatu, baina hortxe dago Arrasate musikaleko banda, Arrasateko gaiteroak, Udala espetxistulari talde, Arrasateko trikitilariak, albokalariak, portaloikoak lehen entzun ditugu abesten, herri oso bat, esan dako moduan, ekitaldi baten bueltan. Errementari dantza, dantzariak dantzari bi dantzatalde Arrasaten, eta gaueko 9:00 kalez kale plazara iritsi arte zuaren bueltan dantza egiteko. Eta hortxe dantzarien, irudia, jende asko parte hartzen, baina, protagonismoa badute eurek bebai. Eta plazara goaz, Larraitz Zeberio, beste gonbidatu batekin daukagu eta, Larraitz. Bai, plaza erdia gara ikusi dituzue bi dantza dotore hemen, 100 dantzari esan duzuen moduan, eta horien artean bat, garazi, irribartxu ikusten zaitut. Bai, posik, egiz esan. Posik, bizi izan duzu momentua gustura? Bai, oso gustora. Bigarren urtea daitxotena eta da super bai. Lehenengoa baino beto? Bai, egiz esan, lehenengoan gehiago nerbixuak taulan eta bigarrenean ja disfrutetako txake, ondo. Oin beneran gozatzen? Bai, oso posik. Goizoko 9:00 edo abiatu zarete, etorri zarete dantzan, eta orain plazan txaloak entzunin behar dira, jendea benetan entragota da. Bai, ez dakit urteroko tradizioa da, eta egiz esan jenteak oso gustora hartzen da, eta, plazia beti hau beteta, osake, gu gustora bai. Ez dugu esan, baina zu lore gazteak dantzataldekoa zara, bi dantzatalde daudela Arrasaten hori ere esan dugu. Bigarren urtea duzu, zuen taldean zer daude? Jende veteranoa gehiago, gazteak gehiago, transmisio hori ziurtatuta dago? Egiz zen, badaz veteranoak, baina umiak gero eta gehiago. Osea, suposatzen dut, etorkizuna badagoela, osea, ondo. Horain zen da plana garazi? Afaldu eta urten apur baten, parrandan eta ondo pasau. Zein beharreko ekin da daude? Bai, jazta. Dixarlo eta lehizto. Oso ondo. Zorionak eta ondo bukatu gaua. Eskerrik asko. Guk ere gozatu dugu dantzariekin, erraldoiak ere dantzan jarri dia une baten, ez dakik konturatu zareten, tira, hemen umoreo da nagusi, eta arrazoiak horretarako badaude, bai horixe.
Ikusi ditugu erraldoiak ere dantzan, suaren bueltan, esan dugu gau giro ikaragarria dagoela, gau giro beroa Arrasaten eta suaren bueltan zer esanik ez izerdi patxetan guztiok, parrandarako plana dantzariek ere. Baita. Ondo. Biarlo. Bueno, guztik ere ez, goizeko bederatzietan entzierroa dagoelako, Eta albizto oso eman digu garazik, arrobia badagoela, dantzariei dagokienez, eta umetxuek eta badabiltzezela hurbiltzen dantzataldera, eta ze albiztona hori bebai. Horregazari du, beste hamarkada batzuetarako izan dezakegula, eta izango dugula seguruenik errementari dantza hemen Arrasaten. Bueno, esan digute, parrandarako tarte hartuko dute gaur, gaua ere horretarako dagoelako, eta data ere horretarako da, gaurik magikoenetako esaten gabiltze San Joan bestera hau, eta ospatu beharko da, eta gauzak eskatu beharko ditugu, behin eukiko aukera, beskatu beharko ditugu, zein da euren plana orain, Txomin, balantzen agurtuko dira, plazatik. Joango dira afaltzera, eta gero, akaso gongo da baten bat, danborra dara batuko denik, izan ere, gaur gauean, hau guztia bukatutakoan, da jendeak indarra pixka berreskuratzen dituenen, danborra dara hasiko da, herriko kaleetan barna. Ez zareten nekatzen, Ez dago benastirik hortarako. Nekatzeko, ez. Parrandarako oso lekuna da, Bai, ez da? Zuen herria, bai. Hori zagutzen duzu, ez da? Hortxe, zuzeneko irudiak ikusten ari gara, Arrasateko plaza, zerutik begira egon gara, sua nola zegoen, sua hortxe lehenengo plan horretan ikusten dugu, eta dantzen ere nola aritu diren, gaueko 11 eta 14 minutu dira, eta berehala musika horrekin dantzariak ere agurtuko zaizkigu plazatik. Balantzariak nola doazen ikusten dugun bitartean plaza horretan bertan suaren berotasunean, epelean ez dugu esango berotasunean, baino egondana Larraitz Zeberio izan da, Larraitz guretzat plazer bat, Txomin, zue bai, lankidea izan da, ohituta egongo zara, baina guretzat plazer bata, gatozen bako etxidean zuekin bat egitea, eta zer esanik ez, Larraitz, egiten duzun lan guztia plazer bat, Larraitz, zurekin bat egitea. Berdin, plazerraneria, hementxenago, protagonista baren erdi-erdian, eta hau gozamena da, benetako gozamena. Tira, gaua hasi besterik ez da egin, gozatu dezazuela, magikoa dela esan dugu behin baino gehiagotan, eta alaxe da, beraz, urrengo urtera arte. Herrik asko, Larraitz. Lan egin beharko duzu, Txomin? Pixka bat tokatzen da, esan dagoa, gero danborra da, biharre entzierroa, etzi limore entzierroa, kontzerturen bat edo beste, baina seguru tartetxo bat ere, ateratzen San Juan jaiauetaz gozatzeko. Goiena telebistan jarraipena seguru, eta, esaten gabiltzena, gatozen bakoitzien, ze ondo zainduta egoten garan bebai, eskertzen dugu. Ederki tortzen zaretelako ilaski plazerra, esan duzu neure partez ere, bai, sekulako plazerra, kontaketa hau zeurekin partekatzea. Bortxe, dantzan ikusten ditugu, arrasatearrak, dantzariak, ikusleak, kamiseta rosekin horratzien kontatzen... Horiek 18 urte bete dute, aurten badakigu. Bete dituzten gazteak dikela. 2007an, hori da. Eta makala igotzen ere lagundu dutenak, eta herria bat eginda, San Joanei, jaiei aurre egiteko. Esku batean sua dakar San Joanek eta bestean uda, beraz gozatu egin behar dugu, eta aurretik datorren uda ederra izan dadila. Pentsatu egin behar dugu zer botasutara. Hemendik eta plazara bitatzen badaukagu zer pentsatu eta badaukagu gortartetxo. Nik uste aurten gizaga biarentzat eskatuko ditugula. Beharra dago eta. Bai, gerrak eta minak eta sutara botako ditugu. Izan daitezela iraganeko kontu. Eta uda ederra dagoen. Basu horrekin gozatu Euskal Herrian lekuren baten bestean egongo zarete guztiak suaren bueltan, gozatu asko, eskerrik asko regotiarren. Txomin, plazer bat. Berdin, jaski. Gabon!
guztionzat pro, euskeraz oiuka.